guztiz harrituta gaude hemen proiektu hau ustez egon izanaz, orduan aldarrikatzen duguna da kontundeteki gasolindegirik ez egotea paraje honetan. Hementxe bertan hor grabatzen ari garen puntu honetan ikusten da zer suposatuko luken, ezta? Hemen gauzokidentzat ez ezik hainbeste jenderentzako, ezta? Ezer baino hau guztia apurtu beharko litzateke, fizikoki ere ez dago espazio egokirik, etxeen ondoan dago, paseatzeko erabiltzen den esparrua da, eta ez da bat ere egokia aktibitate hau ingurumari honetan egoteko. Nik uste dut orain ja oporren ostean ja indartsuago bueltatuko gara, ja pitin bat bideratuta ber zer nolako mobilizazioak egingo ditugun, eta egin nahi duguna da hau gelditu. Bai, eta bien bitartean, aprobetxatu nahi dugu esateko instituzioei, udal arduraunei, foru aldundikoei ere bai, jakingo dute asko hau errepide hau zela foru aldundiarena, gero udalera pasatutakoa, baina hor dagoz kompetentzia ezberdinak, uste dugu bi instituzioei dagokiela hau gelditzea, auzokidea prest gaude, gelditzen laguntzeko, eta bestetik inkluso lurraren jabeari edo proiektu honen atzean dagoenari ere deia egin nahi diogu, noski bertan bera geratzeko, guztiz desegokia delako eta kontra daukalako erreduzi.